Kaixo ongi etorriak gaurko saiora, gaur uztailak 11, goizeko giroa grabatuko dugu. Orain hemen Iparla elkartera etorri gara, gosaria banatzen ari direla, erraldoien eta buruhandien geldialdi batean. Eta gero beste gauza batzuk grabatuko ditugu, entzierro txikia, agian estruendora hurbilduko gara baita ere, eta peinen giroa ere grabatuko dugu. Goazen! Bueno, hemen Xavier harrapatu dugu gozaltzen, kaixo Xavier? Kaixo, egun hon. Zer moduz hemen kalean gozaltzen, ongi? Pues hori, lagoen egunarekin, primeran, zertaz temperatura da eskatzeko modukoa. Eta, encierro eta gero, beti ere gozea egiten da, eta orduan, probesten duen ben bertan egiteko lako 11-etakoa. Gauean esaten dute apustuko dela eguraldia, ez? Bai, baina orduko zea bokatuko dugu segurazki. Goin zazki askarki eta... Bueno, platerra bete daukazue, baina espero gu bukatzea bai. Bai. Eta gero ze plan daukazue gozalduta gero? Pues gozalduta gero, gendituko gara segurazki, begira, hemendikan eguzkia sartzen da poliki-poliki, eta ikusten da frenteko espaloi horretan, ez da? Gero etortzen da poliki-poliki, eta gu segitzen dugu hemen, eta lako batean, egiten dugu aldatu, eta berriz ere itzalian batzen gara, beste aldean, hemen egoten da eguzkia, eta segitzen dugu zerbeza batekin, jolas, eta horrela. Super gustora, ez? Super gustora. Zuri mil esker eta primeran disfrutatu hemen. Mil esker eta zuek ere bai, disfrutatu alizantzioa. Orain argarekin gaude, kaixo zer moduz? Haupa, ondo, hemen txoiten pizkadan. Hemen ja daukazu edena prest gosaria hartzeko, ez da? Bai, hori da, amaitzen duten eta hasiko gara. Eta zer prestatu zue gozaltzeko, kontatu guzu pizkat? Lomoa, txistorra pizka bat, arrautxak, eta, hori, pizka bat, tripa betetxeko eta eguna pasatzeko. Ja indarrak hartzeko, ez? Ja egunak pisatzen dutela, ja? Ja, nik ez dara mategun asko, baina bai, ja ostirala eta, Eta zen plan daukazue gaurko gero? Gaur, pote batzuk hartzera, gero bermuta, gero, berriro jan, edan eta dantza. Mil esker eta asko disfrutatu. Mil esker zuei. Eta honegin. Orain Mikel harrapatu dugu hemen gozaltzen. Kontatu guzu, zer gozalduko duzue? Gizugu menodiko. Guztera egin genituen orain dela nik uste dut bihazte, izoztratu eta atein ditugu gaur eta fabriakin eta amarretako hartzeko. Super goxoak, ez? Super, bai. Zer modutateatzen den, baina prinsipioz bai. Eta, gero ze plan daukazue, gozaldu eta gero? Amarretako ondoren, hemendik ongo gara ratotxo bat, eta gero poten nik uste dut estafetatik edo poten bat hartuko dugula, gero kuñata atxoritarra dela etortzen da, eta gero berarekin ratotxo bat pasako dugu gaur. Primeran, asko disfrutatu eta mil esker. Zuri, mil esker. Zer moduz, norekin gaude izketan? Lauzu izena? Xuban. Eta zer gozaldu duzuen? Patata frigituak, txistorra eta arrautza frigitua. Gero bai, rabak eta tomatia irubixarrakin eta bebai arrautza frigitua. Eta ona zegoen? Bai. Zer dutan altxatu zarete ona etortzeko? Seirak eta... Jolin, ze goiz ez? Eta joan zarete entzierrora edo zerbait? Bai, plazara. Eta ongi? Ondo pasa duzue, eta orain ze plan daukazue? Netzako pañuelo bat personalizauta eta oin erraldoiak ikustera. Ze ongi ez, ze guai. Oso ondo pasa eta mil esker. Agur. Norekin gaude izketan, nola da zure izena? Kontxi. Eta zer ari zarete gozaltzen? Almorziko, betiko almorziko egiten ari gara. Bai, gozaltzen urtero etortzen gara almorzo jatea. Eta egunero zaudete hemen? Iruñan bai, baina almorziko ez. Almorziko
bat bakarrik, bai. Eta gero zer egingo duzu, ze plan daukazue? Bueno, bueltatxo bat egingo dugu, aber ze aurkitzen dugu, igual, pues, peña bat edo, bueno, bai. Eta, Bueno, honegin eta asko disfrutatu. eskerrik asko zuei. Bueno, agur, eskerrik asko. Bueno, Peio, azalduko diguzu pizkat zer gauza alduko duzuen. Bueno, zeon bakoitzak nahi duena eskatu dut, eta, bueno, menudikoak, ez dakit tripakiak, potxak, arrautzak txistorrakin, bueno, denetarik. Arrautzak faltarik gabe, tomatia, eta, bueno, betikoa. Eta gaur, 11 izanik ez dakit mitikoa da hemen gozaltzea edo zer, daudela beste maila. Ez dakit. Gainetan ostiralean egiten dugu, hemenko saldu. Baina ez 11 esategatik, ostirala delako. Bale. Ostirala kanpoko jendea tortzen dela eta ordu nahiekin saltzen dugu. Eta ze plan daukazue gozalduta gerorako? Egun pasa, Egun pasa? ilundu arte egun pasa. Mirari gero taldea eta jaintxu nahi dugula orduan horretara artea itxaroperko du, propagando inmerko nun, ez? A las 8, bai. Hori da, 8etan dela mirari taldea jotzen dula hor konpainia plazan. Bueno, primeran, hemen hurbilduko gara. Bai. Ustera. Mi esker honegin eta oso ondo pasa. Vale, mila esker. Vale, agur. Norekin gaude izketan? Magi eta Labritekin. Eta? Mara. Eta zer moduz doa San Ferminak? Ongi. Ongi? Zer etorri zarete orain erraldoiak ikustera? Bai. Eta zer moduz, ongi? Bai. Zer egingo duzu gero arratsaldean? Pues... joango gara autokarabanarekin. Ze ongi, ez zarete hemengoak edo joango zarete oporretan? Baina joango gara egon garelako asto oso hemen. Orduan oporretan, ez? Eta barraketan egon zarete? Ez zarete joango? Ez. Bueno, neskak oso ondo pasa eta mila esker. Agur. Zan agur. Bueno, kaleko giroa ikusita gero eta maiketakoak ere hartzen ari direnekin hitz egin eta gero, orain entzierro txikira hurbilduko gara eta ea zer moduzko giroa dagoen. Bueno, orain Leorekin gaude, kaixo Leo, zer moduz? Ongi. Ongi, korrika egingo duzu hemen entzierro txikia? Bai. Eta aurretik egon zara beste egun batean? Ez. Ez, eta urduri zaude? Bai.
Bai, eta hurbilduko zara asko zezenetara edo ez? Bai. Bai, badakizu lau aldiz korrika egiten dela, ez? Bai. Eta lauak korrika egin duzu? Ez dakit. Ez dakizu, bueno, ikusiko duzu, ez? Lehenengoa eta gerokoak, ez? Bai. Eta gero, hau bukatu eta gero zer egingo duzue? Joan nire aitarekin eta amarekin beste luku batera. Bueno, ba oso ondo pasa eta mila esker. Agur, esan agur. Ay, sí, un segundito. Gracias. Mirad, chicos. Los boletos de Bertín, Mira, ahí van a poner esos cuerpos, ¿ves? Mira, escalera. Mira, ahora se te les hace el médico ahora. Aquí se ve. Yo la primera me voy a hacer así, voy a hacer así. Venga, yo
Ian Ware. pH-a erregulatzen du eta gorputzeko ura garbitzen du, osasuna emanez. Iturri natural bateko ura edukiz, famili osoarentzat hain kaltegarriak diren kloroa eta fluorra kenduz. Zure banatzaile independentearekin harremanetan jarri. Gorritxo sistemas de descansoko bezeroak aholkatzen 3. belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz, deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltsoi saltzaileak, ergonomia kriteriok erabiliz, persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltsoi, somier eta burukoez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa, dolentzia, gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansuaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu. Entzunaren San Fermin, zuzai dugun patrón, zuzen gure honak, etxerotan otoi.
urtera arte, eta orain kaleko musikaz disfrutatzera etorri gara. Bueno, orain Lukasekin gaude, kaixo Lukas, zer modu? Egunon, ongi izango. Bueno, zapi berdea dara mazaz. Bai, da, Peña Zarrena, Iruñan da Peña Zarrena, Iruñan. Ze peña da? Ze peña da? Da única. Eta esaten dutenez, hau Peña Zarrena da Iruñan. Eta zenbat urte ditu? La Peñak? Bai. Peña dauka, 150 urte. Zarrenetatik. Eta nola da bizitzea San Ferminak peña baten parte izan da? Aso aldatu da, ez da berdina. Nire adina izan, zer 30 urteko jendea. Epa! Ez da berdina, ez zer ikustekorik. Lehen, ateatzen ginen etxetik lehenatizko lana gozaldu. Eta gozaldu eta gero, bote batzuk hartu, eguerdiraino bazkaldu, asista pixkaten da kalea. Eta gero, zezen plaza joaten ginen gehienean. Gaur gugunean, badakiztu, jende gehienak, gazte gehienak ez duela nahi hori. Eta bueno... Bai, pixkat polemika dago, ez? Bai, polemika da, bai. Nik uste dut hemendia horrela ja oso gutxi ikusiko dugula jende, gupeinako jendea hotza. Bai, eta oberenatik nola dien gauzak. Oberenatik jende gehienak. Batzen du abonoa, zezen plaza behateko. Bueno, hori ja depende, ez? Bakoitzaren pentsaerak. Alaxe da, bai. Eta, bueno, gaur ze plan daukazue, hemen giroa dagoela? Hemen daukagu basaria, egunero izaten dugu zerbait. Osaria gaur basaria dut. Hora, basaria, baina ez zezen plaza bai, horrein gara pasealduta gero. Solasea, pixka kantatzen, eta 12 galdera etxera, ja. Bueno, primeran. Bai, neko, eta urte pila dozaldik, Bueno, ondo moldatzen zarete hemen La Única Peñan, ikusten dugunen. Oso ongi, moldatzen gara. Nahi pena baten dit, ez zitzatea bain, 40 urte, 25 urte. Ja, bueno, horrela bizitza, ez? Di bat jo ja 33 urte. Bueno, baina ondo bizitzen dituzu San Fermina. Pena baten dit, hain zarra izatea. Bueno, Lukas, mila esker eta primeran pasa. Bueno, eskerrik asko, zuei,
Mikelekin gaude, kaixo Mikel, zer moduz? Ongi eta zo. Oso ongi baita, bueno, ze banda zarete zuek? Zenbat? Ze banda zarete zuek? Bueno, banda, txaranga, jarauta 79. Eta zer moduz Sanferminak? Bueno, pues badoaz pixkanaka, badoaz entzina. Bai. Eta lanean zer moduz? Lanean? Bueno, ongi, beti gustora. Lanean ez duzu jotzea. Gustora. Bueno, lana, igual ez duzu lan bezala hartzen, baina... Pixka bada, segun zerdutan bada lana, bain gustora, guardetan gustora. Eta egunero jotzen duzue? 6 egun, behatze egunetatik 6etan. Hau da bortzarrena eta bihar azkena. Ez zaudete azken txampan, Gu bai, San Ferminak ez, baina gu bai. Eta gero parrandarako tartea ere daukazue? Igual, parranda hau izaten da jotzea ere, hau nitzetan. Bai, holako amaitako kalean, eta, bertzen modu bat, zomean pasatzeko bertzen modu bat. Zuekin egongo gara hemen pizkatxo bat, musikaz disfrutatzen. Ederki, eskerrik asko. Zuri, eta ondo pasa, agur.
Oberena Peñaren atarian gaude, Txubirekin, kaixo Txubi, zer moduz? Ongi. Bueno, zer moduz doaz festak? Ba, ongi. Zea, lehenengo gunetik onat, ja pasatu dizkigu ia erdia, jai erdiak, eta, bueno, jaten eta edaten pasatzen dira poliki. Eta, bueno, gorputza zaintzen eta ahotsa nabaritzen da ez dela zainduta, baina, bueno, izanik nahiko ongi gaude. Eta ja, nekatuak zaudete? Bueno, ez, baina, bueno, nabaritzen da, egunak pasahala, ba, nabaritzen dira, bai. Gero zama gehiago daukagu, bai. Eta hemen, Oberena Peñaren parte izan da, nola bizitzen dituzue San Ferminak? Zer egiten duzu egunean zehar? Bueno, egunean zehar, ikuste ezakezunez, amarretakoak egiten ditugu, gero baskariak, ondoren etortzen da jendea sarreren bila joateko zezenetara. Dakigu gaur egun zezenekin baditugula gora berak, baina, bueno, badaude peñak oraindik mantentzen dutela kontradizio hori eta tradizioa badakigu zer den, kontradizioak batzutan, ezta? Eta hemen Oberenan zer moduz, abonoak saldu dira? Bai, guztiak, hemen gainera baditugu egun batzuendako falta, bai. Egia da, hau peña nahiko taurina dela. Beste batzuk agian ez, baina hau nik esanen nuken taurinena. Nien naiz taurino, baina, bueno. Bakoitzak berea. Eta... Naiz eta zezenetara joan, errandudan bezala kontradizioak. Eta hemen daukazu egoitza normalean edo beste lekuren batean? Nola goitza normala? Osea, normalean peña hemen dago, edo... Bai, gure peña hau da gure lokala. Nahiko txikia gelditzen ari da, baina momentuz gure peña hau da, eta dugu urte osorako. Eta urtean zehar egiten ditugu aktibidade batzuk, eta, bueno, auzoendako, eta guretzako, pribatuak, eta, bueno, hori. Bueno, primeran, eta ea zer moduz baten diren urrengo egunak? Bueno, espero dugu ongi bukatzea. Eta gero guk, piztina dugunez gero, joanen gara San Ferminak lasaitzera gara. Bueno, primeran, mila esker. Bueno, hemen Negur Bileko zuzendaria topatu dugu, kaixo zer moduz? Kaixo, ondo hemen gaude disfrutatzen San Ferminetaz. Eta zer moduz baten dira? Oso ongi, iritsi berritan gaude, eta bihar arte hongo geha hemen, da urtero pasatzea, tarteka lezakara, tarteka honea, eta gustora ibiltzea beti. Osea, bi egunez bakarrik egongo zara hemen? Aurten bai, ja heldutzen nahi pixkanaka, eta ja zahar bizitza hartzen nahi pixkanaka. Eta zer moduz, zer egingo duzu bi egun hauetan? Gaur intentzio dakau hemengo saldu ego Oberena Peñan, eta Peñako hauekin ibiliko gora eta bera ezagutzen dituztela txoko guztiak, eta orduan, pues, kasi iruindarra bezala, hemen, txian bezala. Bueno, primeran, mila esker eta oso ondo pasa. Eskerrik asko zuei ere. Bueno, orain Albertorekin gaude, Alegriako peñakoa. Kaixo zer moduz? Nahiko ongi, erdi pertsona gara, beraz pozik. Ja, azken egun hauek nabaritzen dira, ez? Bueno, bai, baina ni aurten egin dut oso ongi, ze egon naiz egun bat parrandan, eta beste egun bat txikiekin lasai, erraldoiak eta hori. Orduan, justo gaur joan dira Cambrilsera, familia, eta geratu naiz de Rodríguez. Orduan ja azken txampa tope, egunero. Osea, ja duzu deskantzatuko. Hori da, gaur tope, tope almalau arte. Bueno, pasatzen ari gara peña ezberdinetatik, eta nola bizitzen dituzu San Ferminak Alegria peñatik? Nik gogoratzen dut, ez nintzenean bazkidea duela zenbat urte, hogeita 3 urte, hasi nintzen bazkidea izaten, eta hortik aurrera oso desberdina. Goizean ja hemen, atzo izan genuen txikien eguna eta bazkide eguna, bazkaria, argazkia eta da mikroklima bat superpolita, irekia jende guztientzat eta niretzat da benetan bizitza San Ferminak, herri San Ferminak. Eta gaurko ze plan daukazue?
Pues orain plan pixka da txungo, daukagu txanda, 5 arte, eta gero batzuk jango dira zezenetara, ni gaur ez, eta gero parrandik egingo dugu. Eta zezenen kontua nola dago peinen hor, ezakit, pilpilean dagoen gai bat izan da? Ja, esango nizuke, COVID baino lehen, maldan bera zegoen, lehen genuen hor plazan 220 toki, eta kendu genuen 30, eta ez genuen saltzen abono guztiak, baina COVID-etik aurrera, sarrera guztiak salduta, gian modu desberdina ez abonos, abono osoa edo zatika, baizik eta sarrera, baina goran zidan da berrira aurten, San Fermin baino lehen guztia salduta. Eta nik beste peinakile batzuen lagunekin hizketan berdina. COVID-en aurrera gertatu dau. Ni nire partez onartzen dut hipokrita bat naiz, ze iruditzen zait tortura sobrao, baina pasatzen du superongi eta jarraitzen naiz joaten, bai. Bai, bueno, hor San Ferminetan dago, pizkat, ezakit, oasis moduko bat, ez? Ordu horietan, diozu? Ez, esan nahi dut, jendea normalean hemen ez da taurinoa, baina San Ferminetan, Itzalean ikusten dira taurinoak, bederatzean, errantzidaten sarrera batzuengatik 600 pabo ordaintzen jendea. Hori da, batzuk direla oso taurinoak, ez, hemen... Eta dirua daukatela, ordaintzeko. Bai. Baina gu taurinoak ez gara, ez, parrandagatik, baina, bueno, egon behar zirela aukera gehiago, onti taurina gehiago, badakit egiten direla gauzak, baina, ostia, jaten bat zara Bilboko jaietara, ostia, hor bai daukate kriston egutegi kontra taurinoa. Hemen, oraingoz ez, egon ziren duela urte asko bai, sortu zutenean gora Iruña, baina bertan bera joan zen, betiko ez da bai da. Bai, bueno, hori da. Mila esker eta oso ondo pasa. Zuei eta disfrutatu zuek baitare. Bai, eskerrik asko. Venga, gor. Bueno, orain, Oskarrekin gaude, kaixo Oskar, zer moduz? Kaixo, bai, ondo, egunon. Bueno, zer moduz doa San Ferminak? Bueno, beti bezala, gogorrak, baina gogoekin, gustora gabiltza. Eta ja nekatua? Bai, bueno, gaur atzo baino gutxiago, baina, bueno, denak ematera. Eta gaitero izan da, ikusten ari naizela gaiteroa zarela, nola bizitzen dira San Ferminak? Bai, bueno, gu aizaldi taldekoa gara, eta, bueno, San Ferminak, ia egon guztiak zerbait jotzeko badugu, ez, dianak, erraldoiekin, dantzaldiak, zezenak, bueno, orduan, bueno, gaur hementxe joko gu, Gaztelulekun, arratsaldez, eta gogoekin baina gustora baita ere, Osea, lanean, lanpetuta, baina ere parranda egiteko momentua unean bilatzen duzue. Bai, bueno, batez ere goizez egiten dugu, bueno, 11-etakoa, edo baskariak, eta hori, gauez, gero eta gutxiago egiten dugu farra, ez. Bueno, Oskar, mila esker, asko disfrutatu geratzen diren egunetaz, eta ondo pasa. Venga, mila esker zuei. Bueno, orain talde ederronikin topatu gara, kaixo, zer moduz? Oso, mentxe. Kaixo. Eta zer moduz doazte San Ferminak? Oso, oso. Zer egin duzue? Kontatu guztu. Bueno, gaur gelditu egun pasa gelditu gaiteko, goizean txurro eta txokolatea gozaldu, eta, bueno, udaletxeko plaza ikusi, entzierro txikia, eta guain hementxe. Eta hemengoak zarete? Ez, bueno, gaude denetik, Ikastegieta, Hernani, Eibar, Iruña, baina, bueno, denak leitza baten gaitu da inoi. Eta, zer iruditzen zaizue San Ferminak? Bueno, ondo, oso ondo dago, denetik demora guztin, ez ez espero, eta aurkitze dezu zerbait demora guztin, txaranga bat, ez zer, oso entretenitua. Bai, gustatu zaizu. Eta urtero etortzen ga, aizpa guztiak, eta guain, elkartu dira ilobak bai. Eta ze plan daukazue gaur, zer egin behar duzuen, nora zoazte hemendik? Guan dantzatzea joan behar dugu, eta gero bazkaltzea. Eta gero,
Lo que surja. Eta beste egun batean etorriko zarete, gaur bakarrik. Gaur bakarrik, egun pasa. Gaur egun pasa, bai. Bueno, mila esker eta oso ondo pasa, disfrutatu egunaz. Neskak, bueno, orain Ignacio topatu dugu, kaixo, zer moduz? Apa, kaixo, bai ongi, bueno, bueno, astean zehar ospatzen, San Ferminak da, bai oso ongi. Eta ze peinakoa zarazu? Nahitasunakoa naiz, hemen gaude eta, bueno, ia egunero beharra daukagu onera etortzeko. Eta zenbat urte ditu peina honek? Pasaren urtean bete zituen 75 urteek bete zituen eta bai denbora desente bai. Eta nola bizitzen dira San Ferminak peina baten parte izan da? Guretzat da elkartzeko leku ederrena. Orduan guretzat oso importantea da. Bai. Eta zer egiten duzu egunean zehar, gaur adibidez zer egingo duzu, hemen bermuta hartzen ari zarete eta gero? Bai, gero, bazkaria, espadugu bazkaria antolatua, gero igual zezenketa baino lehen, hemen elkartzen gara, hemen betetzen ditugu kubo guztiak edariaz, eta elkarketa hori polita da, eta hemendik denok batera, paseo horrekin peinakin, zezen plazaraino, oso polita da. Eta anaitasuna, peina nola dago abonuen kontua, zezenetarako abonuen kontua? Zuzen ere, aurtenerako izan da mundiala, igual, urte hau arte, igual, zeuden igual abonoren bat libreek, eta igual gero hartzeko sarrera libreetan eta, aurten abono guztiak hartuak zeuden, kriston arrakasta izan du abonoena. Osea, hor polemika egon arren, betetzen dira denak. Bai, nik ez nuen pentsatu. Nola gabiltza hori zezenketak baztertzeko eta aurten izan da mundiala. Abono guztiak hartuak eta kriston arrakasta. Dakizuenez nola, zezenketa baina giroak da importanteena mila esker eta asko disfrutatu geratzen diren egunetaz. Zuek ere, disfrutatu, Mila esker. Naino gaurko saioa, ikusten zuen bezala giro ederra zegoen gaur Iruñean, eta bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Mila esker gurekin jarraitzagatik, agur! Ian Ware pH-a erregulatzen du eta gorputzeko ura garbitzen du, osasuna emanez. Iturri natural bateko ura edukiz, familia osoarentzat hain kaltegarriak diren kloroa eta fluorra kenduz. Zure banatzaile independentearekin harremanetan jarri. Gorritxo sistemas de descansoko bezeroak aholkatzen 3. belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz, deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltxoi saltzaileak, ergonomia kriteriok erabiliz, persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltxoi, somier eta burukoez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa, dolentzia, gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansuaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu.